sartuko gara. Oner, zamen abisu batek esaten dit. Gaudela. Gorriz. Gaudela aire. Ok. Venga. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu. Eta sustatuko programa edo tartea tokatzen da oraingo honetan. Sustatuko lagunak teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak lantzen dituzte. Eta guk batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu, baina guk bakarrik ez. Luistxo Fernandez gonbidatzen dugu. Egunon, Luistxo? Egunon, bai. Bueno, eta irrati bidez entzungai, Twitch bidez ikusgai. Hala da. Ikusgai, bueno, baita. Baita. Gero konektatzen dira gehiago, batzutan uste dugu YouTubera igotzen dugulako eta hor geratzen da gure artxiboan eukitzen dugun jardunaldi hau. Lengo lagun batek esan zidan, ematen du ondo pasatzen duzuela. Bueno, txartu ez behintzat eta espero dugu gure jarduna interesgarri izatea ikus eta entzule horientzat. Eta, bueno, esan bezala, albiste batzuk lantzen dituzue, partekatzen dituzue sustatu.eusen, guk aukeratu eta hemen kontatzen ditugu batzuk. Eta gaurkoan... Gai baten ingurukoak izango dira, horri buruzkoak publikatu dira azkenengo egunetan gauza batzuk, eta gaur goizean hain zuzen ere, urte betetze bat ere bai. Mastodon.eus sareak 6 urte bete dira, erazko sare sozial batek. Baina, bueno, urte betetze bat da, eta ez da biribila, seigarrena esan dezagun. Bueno, baina... Bada aipagarria gaur, ze azaro honetan, batez ere, Donald Trumpek irabazi zuenetik Estatu Batuetako hauteskundeak. Eta horrekin, bere akolito batek, Elon Musk famatuak, lortu duen itzalakin, eta puztuta egongo da gizona, eta gizon hori da, beste gauza batzuen jabe ere bada, baina da Twitter zenarena, isa deitze zaio, Twitter esango diogu. Twitterren jabea da, eta, bueno, nahiko kakaztuta eta faxistizatuta espazegoen, beldurra da, horren eskuetan, oraindik gehiago. Hori kontestu aktualitatearen kontestu politikoa. Eta zer gertatu da? Exodo batzuk gertatu direla pertsonenak. Nik ikusi ditut, nik jarraitzen dute Twitterren, eta sustatuk ere, bai. Eta ikusi dugu, honek agur esaten, besteak ere, bai. Bueno, hemen geratzen naiz, baina isilik joango naiz beste honetara. Eta agur horietan, arreta deitu duzuten, joan den astean, bik, justo gu hitz egiten ari ginala, gaur 8 izango zen, The Guardian egunkari inglesak iragarri zuen bagoaz Twitterretik, eta ordu batzuetara Espainiako, Kataluniako egunkari ezagun batek ere bai, La Vanguardiak berdina esan zuen, bagoaz Twitterretik. Biek termino berdintxuetan, jarraitzaile eta kontu asko zeuzkaten, biek, eta kontuak hor geratzen dira, ez dituzte ezabatzen, baina ez dira txiokatzen gehiago, ez dute esan alternatiba batera dijoazten. Salto egingo dutenik, edo... Eta euren kazetariak eta, esan dute, kazetariak libre dira, noski. Bueno, noski ez dakit, baina, behintzat ala esan dute pataketa besteak libre dira erabiltzeko euren artikuluak zabaltzeko sare hori. Eta zer gehiago, euren webgunetatik ere botoiak eta horre hongo dira, hau da, bakizu, albiste baten ondoan egoten da, bitxoa edo isa delakoa, eta horrekin zabaltzen duzu. Horixe, agur, esan dutela, eta euskarazko edabide batek ere gauza bera esan du, goienak, Tokikon plataformako debagoieneko eskualdeko medio hori, euskalgintzan eta euskarazko komunikazio lokalean nabarmendutako medio bada, goiena.eus, eta horrek ere esan dute, euren goiena.euseko jarduna, eta baita ere, euskate beste lotutako
baliabide batzuk, guraso.eus, adibidez informazio zerbitzu bat, webgune bat, aurrak eta guraso eta kontu iztartuteko, horiek uzten dutela, eta gainera dekalogo moduko batekin, eta, bueno, funtsean, desinformazioa eta iritzi zikin hori hor dagoela, eta horiekin ez nahazteagatik, baina, bueno, parametro bertsuetan eta kazetariek ikusiko dute. Eta orduan, hori da kontuetako bat, azteko albistetako bat, batzuk jundiala. Bai, izan. Ez pertsonai publiko asko ere joten ari dira. Eta hor, bifurkazio bezalako bat dago, eta polemika modukoren bat ere, bai. Batetik Blue Sky izeneko plataforma bat dago dala, oso antzekoa funtzionamentuan. Baina baita ere, demagun, sustantzian. Hau da, estatu batuetako enpresa diruz puztutako batek sortu duen negozio bat, eta orduan, igual ez dago hain, esan dugu, ez dago bandera gorriz, hemen fascista bada hemen jabea, baina, bueno, fascista izan gabe, bueno, pues, enpresa egitura edo enpresa asmo bezala, Twitterren parekoa dela esan daiteke. Ez da, baina, bueno, jente asko ara joan da, eta euskaldun batzuk ere bai, ikusi ditut. Ibanoan, eta norketuko nozu, osondo. Eta, baina beste hildo bat da fedibertsua esaten den horretara. Eta hor, bueno, euskarazko bi instantzia bat daude, mastodonjalgi.eus eta mastodon.eus, gaur 6 urte bete dituen hori. Eta, bueno, zehalako dei batzuk ere utzi izazu Twitter, etorri zaitezte, nik hori Mastodonen hori irakurri du. Eta halako dei batzuk egin zaizkio berria egunkariari ere. Bale. Berria inkesta bat egin du, jentearen artean, Twitterren egin du inkesta, geratzen diran, jentea geratzen den edo ez, eta... Instagramen ere, Instagramen ere galetu zuten. Twitterri buruz edo Instagrami buruz? Twitter buruz. Twitterri buruz. Instagram ere, zuri gustatzen zaizu, badakit, pasatzen izkiazu pistak, eskerrak hemen beste norbait dagoela, beste informazio iturri batzu harakatzen. Gaurko ezanetarako bezala. Bueno, eta, bueno, ematen du, Twitterren daudenak, behintzat, geratu hemen gurekin. Gehiengoa hori ertatzen nahi dela berriarekin. Bale. Sustatu sortu zuen kontua Mastodonen. Ez aspaldi, ez jaio zenean, duela 6 urte. Orain dela hilabete batzuk. Eta dago, baina Twitterren ere badago. Eta, bueno, egiten duguna da, gure albisteak dijoaz batera, eta bestera. Ez da, nola publikatzen dugun, albiste bat edo bi, edo batzutan 3, asko jota, ez da, alako bombardeo batera apuntatzen zarela, jarraitu daiteke batean. Eta tarteka beste batzuk ere, eskuz idatzitakoak ere batzutan sartzen naiz ni editore bezala, eta gehitzen dut, eta jendeari ere erantzunten diogu. Orduan, ez da presentzia robotiko hutsa, baizik eta harreta jartzen diogu pixkat, porque ez gara ere EITB, edo berria ere, ez gara. Eta harreta pixkat batean eta bestean, eta, bueno, lagunetan galdetu izan, eta, bueno, zein behar dugu, eta, bueno, nik hemen nire iritzi pertsonala, apaiztuta, emango die, Twitterren daudenei, ni joango nintzake Mastodonera, behintzat. Beste aukera, iruditzen zait, antzeko putzu bat beste antzeko putzu batera joatea. Bai. Nik zintatuko nuke, etorri Euskal Putzura, igual ez dugu, edo, pixka komplikatuagoa da, fedibertsoa, eta alako maila tekniko zer bat dago horratzean, ez dala errezak kudeatzen, baina nik komentatuko nuke horra jutea, eta hor interaktuatzea, Euskaldun gehiago dauden tokian, naiz eta badago modua egitea bide, hori da, kostatzen dana, erderazko informazioa jarraitzen bazen un Twitterren, ez da hain erreza topatzea hori, hortxe dago gauzetako bat, baina Twitterren ere, bueno, isildik geratzea da aukera bat, kontu egizti gabe, eta oraindik informatzen bazaitu, eta nik uste dut informatzen duela, ze iturri informatibo asko hor daude, eta polemika asko... Hala da, bai.
Eta jarraitzeko bi modu da gainera, bata da, Elon Muskek zuretzat prestatzen duen mordoioa, baina zuk jarraitzen duzunaren lerroa baldin bada, zuk jarraitzen dituzunek esaten dutena ikusten duzu lehen bizi, eta oraindik informatzeko gauza bada. Orduan, joan beste batera, bai. Beste abandonatu? Bueno, bintzat barbetxoan, eta itzuli zaitez, informatzen bazaitu, eta balio badizu informatuta egoteko. Nik balio hori ikusi dio dalako azkenengo 15 urteetan Twitterrez. Itziaz eta aktualitateaz informatzeko balio duen gauza bat izan dela iruditu zait. Eta, bueno, pues hori jago mendioa. Hala ere, badaukat asentzu bat edo olako useinmen bat hartzen diot, aro baten amaiera ote dena. Bueno, jo, Eta beste komentarista bat Ana Malagon, teknofilo eta blogaz, sareetako pertsona aditu bat arek ere. Bai, amaiera bat badagoela? Esango dizut, gogoratuko naiz esaldi zehatzarekin. Denok dakigu ez dela ezer berdina izango mendik aurrera. Hori idatzi du, dauka newsletter edo boletin, bere azkenengo alean horixe irakurri nion eta zatu nuen, bai. Bueno, baina esan barra hukeu, Twitter momentu honetan ikuspuntun bat daola, dana kontra egiten dutela, baina beste aukera batzuk daudenak ez direla inonak, maila horretan, Bai, okerreragoaz. Ze, beste batzuk Instagram erabiltzen dute, edo TikTok inkluso informazioa. Instagram gustatzen zaizu eta nizuke gomendatuko zaitez horretan. Baina neurrian, Luistxo. Informatzeko, baina neurrian. Bai, Euskal Erakunden gehiago dago uste dut informatzen momentu honetan erakunde edo ez dakit saltzak edo astebururako gauzak eta holako kontuak jakiteko Instagramen gehiago gongo da euskeraz. Twitterren geratzen dena edo Mastodonera pasatu dena baino. Eta Blue Skyra ez dakit, ez dut begiratu. Nire, hori ez dut kontrolatzen. Kontu bat badaukat, sortu nuen kontua. Bale. Eta azte honetan jarri dut, nien nago hemen, Nien nago Mastodonen. Hori jarri dut. Bueno. Ez dauka ez da hori ere, Blue Sky. Primeran, hori Twitterren movida guztia hau, zer gertatuko den, segurona informatuko dugula, Luistxo, pauso guzti. Bai, atento gaude. Aro baten amaiera, eta dena espada berdin izango, esan duan bezala, horrela sinisten. Horrek pentsatzeko eta komentatzeko bide emango digu ere. Horreko aste eta hilabetetan. Bai, noski. Bueno, eta Mastodonen geratuko gara. Bai, erakutsiko, Mastodon, urte burreneko Mastodon hau erakutsiko dizuz. Twitch bidez, behintzat. Bueno, aztu zaitela, Instagramen ere hasi direla. Bai. Ez dakit nola esan, Instagramen barrun beste aplikazio bat Twitter itxura duena. Zereatz? Zeaz, bai, hori da, baita. Hori ez kontrolatzen, Hoien jabea da Meta, edo Facebook delakoa, WhatsAppen jabea ere bai, dano dakigun bezala oso jatorra alderatuta Elon Muskekin. Hola, kako txarten. Bueno, partekatzera noa, Mastodon? Mastodon zerbait, egunean behineko kontutik sartu naiz, eta, beltzez daukagu, baina Twitter moduko gauza bat da, jarraitzen ditugun kontuen informazioak, eta kasu honetan, egunean behin jokoak, euskal kontuak jarraitzen ditu, ni pertsonaki kanpokoak ere bai. Vale. Ikusi dezakegu, hemen zer dagoen, informazioa, larrun, takize, lagun jentea ere bai, erakundetxo batzuk ere bai, ikusgela proiektua, bezatzutan hau ikusi gendun. Jakinarazpen bat daukagu, sartuko nahi, eta zer da, jarraitzaile berri bat. Ezagutzen du jokak, zailkapen batzuetan ondo geratu dela, eta orduan jarraitu bueltan, emango diot klik bat, eta horrela gaude, ikusi ezagun gure kontua nola dagoen, 117 jarraitzaile dauzkagu, eta 161 bat jarraitzen.
Jaldi ditugu 50 mezu. Denboraldi honetan hasieran hasi ginean, eta, bueno, Twitterren bezala finkatzen alduzu mezu bat zure portadan. Bai. Aste honetako babeslea dela Bodegas Ribeirao, Galiziako produktuak banatzen dituen online denda bat. Bueno, eta esan bezala, honek 6 urte bete ditu. Zergaitik erakutsi nahi izan dizuet, gertatu da beste albiste bat, aste honetan, beste webgune bat, beste informazio plataforma bat, match.eus, match, inglesezko partida hitza, match bat, baina euskera ziazita, teixarekin, eta Mastodon da. Vale. Mastodon da. Orduan, baina eta sartuko naiz ikustera, eta oraintxe konektatu naiz, eta, bueno, kasu honetan beste diseinutxo badauka, baina Mastodon berezi bada. Kontua sortu behar duzu ikusteko. Orduan, ni sartu naiz kontu batekin, eta hori ari naiz. Ez dut, toki pribatu bat ematen du, baina, bueno, ez dago gauza Twitchetik ikusiko duguna, edo. Hemen ez dago sekretu handirik, ze toki hau da, horrentxe ikusiko dugu, bere jario nagusia zertan den ikusita, Euskal Herriko tokiko kirol informazioa. Vale. Horixe. Eta ikusten ditugu marka batzuk, 28 kanala, Azpeitia Guka, beste Guka bat, Azkoitia Guka da, Urola aldeko, Gipuzkoa erdialdeko, lehenago marka desberdinak zian, Uztarria, Karkara, eta... Baina ikusten hori hor arte, edo hori... Bateratu dira Guka izeneko plataforma batean, eta orduan ikusten ari garena da, toki hauetako bakoitzaren Azkoitia gehiago, GITB dala Goierri Telebista, nola albisteak. Orduan, hau da, tokiko, leheno aipatu dugu ere bai, Goiena tokikoneko parte dela, tokiko, Euskal Hedabideen plataforma horrek sortu duen medio bat, elikatzen du, erredakzio bat ere badago ikusiko dugu Tolosaldea, baina hedabide bakoitzeko kirol albisteak. Eta gero... Eta norberak publikatu behar du? Norberak parte hartu ezake, erantzunez, eta hola ere bai. Hala ere, bueno, nik sortu dut nire kontutxoa egoteagatik eta ikusteagatik, zen nire kiroltasuna ez du askotarako ematen. Bueno, igual informatzea, bai, baino. Bai, bueno, nekez harrapatuko naute zagurituta mendizerra batean, edo Behobia Donostian bazter batean akituta, ez da istripu hori gertatuko, baina, bueno, a ber, uste dut erabiltzailearen bat, olatz bat, izan agertu da hemen, olatz, alde ondenei, ea nora eramaten gaituen honek. Bueno, erabiltzaile batzuk ere sartu dira, eta orduan ikusiko da, SMR izeneko gauza bat, ez dakit zeote da, SMR, pues, bueno, beste kontu bat, hemen txakur batekin, eta kirol jarduera batzuen berri ematen du, bueno, kasu honetan klikatu du profil batean, ez dena ematen duen ez tokikomeko, Claro, bai. Orduan, ideia interesgarria dirudi, kirol albistei bat eraiki dute, baina aldi berean esare soziala. Hala ere, itxita egotea pixkat arraro egiten da zen. Honetaz jardun dugu beste batzuetan, Fedibertsoa delako Mastodon eta instantzia hau daukatena da, instantzia batzekoak beste batzuekin lotzen direla. Mastodon.eu 6 urte bete dituena plataformanetan, arau batzu daude. Hemen ez dago arrazakeriarik, transfobiarik, sexu jazarpenik, bueno, arau batzu daude, eta nagusiki euskeraz egiten da. Orduan, nik hor dauka kontua, eta euskeraz egiten dut, baina lotu daiteke beste jarraitzaile batzuk, Espainiako kontu batzuk interesatzen. Ja, bai. Inglesez jarduten duten batzuk ere bai, pixkatu lertzen dudanez. Eta orduan, beste
kontu bat hartzen duzunean, eta sartu dezakezu zeure jarioan, eta jarraitzen duzu pertsona, zerrakit, Parisko kazetari. Ja, bai. Eta orduan, beharko luke, posible, eta akaso irekiko dute, zantzu batzuk ikusitugu, match.eus ere, ni kirola interesatzen bazait, igual ez daukat izena eman beharri match.eusen, baizik eta match.euseko jario bat hartu eta jarraitu ezaket neure Mastodon. Baina momentuz hori itxita dago. Orduan, kontzeptua da interesgarria, baina irekia, baina liberen momentu erdi itxita dago, bueno, aste honetan jaio da, ez diogu epaiketa bat egingo, 6 egun bete ez dituenean, eta bueno, pues, bueno, sorte on, eta gomendioan norbaitek baldin kirolzale asko dago Euskal Herrian. Mendira eskerketa bat antolatzen duzu, eta 5.000 pertsona igotzen dira basoetan gora. Bueno, pues, holako entzulerik baldin badago, barkatu, hola pixkat sartzea. Baina, hemen daukazue match, eta sartu zaitezte. Berez, webgune bat, match.eus, sare sozial gutxuarekin. Pentsatzen dut, mugikorretik ere erabila izango dela. Nik erabiltzen dut Tuski izeneko aplikazio bat jarraitzeko Mastodona. Bale. Eta ez dakito konfiguratu daiteken arekin ere. Bueno, informatuko digute. Igual, erdi itxia nola dago, baina, bueno, mugikorrarekin ere konsultatzen duzu, eta, bueno, ondo da bilen, bueno, bai, hori da, baina da. Ez duzu edukia ikusten, bakarrik ikusten duzu, hori da, sarrera horria, ez? Baina, bueno, itxitasunaren ez dut ulertzen ze, bueno, ze eduki dago hemen bat, ez dakit? Momentu ziztilu, oso gauza arriskutsurik egongo, sekretu handorik erakutsi dugu. Ez, edo komunitate bat sortzearekin, edo ideiarekin, edo... Bai, bueno, esan diezagutela. Hori da. Eta sustatu publikatuko dugu. Oso, ondo, Luisio, mila esker, beste behin gurean egotagatik, eta hurrengo arte. Itxi gara maiketako albizagiaren. Hori da. Eskerrik asko, Luisio. Agur.